Ostiralean Luarna Lubre dakargu, Galiziako talde ezagun eta esanguratsuenetarikoa. Klasiko badala esan dezakegu, dagoeneko nazioarte mailako jaialdi guzti edo nagusienetan, folk jaialdietan. Eta musika galego eta zelta modu dotore eta finean lantzen du. Esan dezakegu folka maila gorenean lantzen dula. Larun batean zeltaz kortez izango dugu, kutsu zeltaduna hau ere, roka lantzen du, baina sustraidun kutsuarekin ere. Eta esparru komertzialean izugarrizko arrakasta izan du, honek esan nahi berezia du, folk proposamenak normalean baztertuago egoten direlako, ez? Eta azkenik igandean orekatek izekarriko dugu, euskal kulturaren ikuspegi berritzaile eta gozagarria lantzen duen altxorra, esango dugu. Eta beren azken diskoa aurkeztuko dute, gonbidatu bereziekin gainera. Aziz Abrahim, Thierry Bizkari, Monika Denut eta Xabi Severio ekarriko ditu.